Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, nepertarraren formula integratzeko ikusiko dugu. Nepertarraren deribatua f' zati f da. Orduan, integral batean f' zati f daukagunean, nepertarra f izango da bere integrala. Hemen bi adibide egingo ditugu. Adibidez, zatiketa bat daukagu hemen, eta orduan hau f bada ikusi behar dugu, abera goian bere deribatua dagoen ala ez, edo egon daitekeen ala ez. Kasu honetan ez dago deribatua bi isa delako, baina zenbakiak txertatu ahal dugu. Bi eta biderkatzen badugu biderdi, zatitu behar dugu kanpoan, zati bi, hau da erdi bat. Orain daukat f' zati f? Bai, orduan ezaztu zenbaki hori, erdi bat, nepertarra eta behekoa. Hau da, izaberdi, ken bat. Adierazpen hau negatiboa izan bada, balio absolutua kokatu behar ditugu. Nepertarra negatiboak ez direlako existitzen. Eta horrela dago. Hau, zailagoa da. Trigonometria jakin behar dugu. Tangente zer da? Seno zati koseno. Orain ja daukagu zatiketa bat. Orduan abea f' zati f den. Hemen dago funtzioa, izendatzailean dagoena, koseno. Kosenoren deribatua minus seno. Baina minus bat da, zenbaki bat da. Minus kokatu aldugu, eta orduan, ja dauzkagu, f' eta f. Orduan, minus, hau ezaztu, minus nepertarra koseno isa. Geika. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta blogorrian jarraitu jakindun.